Euskaltzaindiko nomastika saileko arduradun Mikel Gorrotxatekik azaltzen dauen moduan, itsasaldeko Euskal Herrixan, abizen isa geixenen jatorrisa, baserrixetan topauko dugu. Baikia Debagoienean Debagoieneko, udalerrixetako eta elizatietako baserrixak dialako, hainbat deituraren jatorrisa. Agirre izeneko baserrixak Euskal Herri danian dauz, eta ondorioz, Agirre abizena berabe Euskal Herri danian dau zabalduta. Baina badauz, beste abizen batzuk, bertakoak Debagoienekoak bakarrik dianak, edo bertatik urtendakoak dianak. Uribe Etxeberria da, horretako bat. Aretxabaletara etorri gara gaur, izan be, Urkulu inguruko auzuetan dako jatorrisa Uribe Etxeberria abizenak. Eta beriala ikusiko dugun moduan, datozen minutuetan ikusiko dugun moduan, abizen horrek Aretxabaleta eta Kolombia lotzen ditu. Aitor Antxia, egunon. Kaixo, Jomin. Gaur honaiz etorri gara, Aretxabaleta ingurura, Urkulu inguru ontara. Izan be, Uribe Etxeberria abizenak, hemen, inguru honetan dako jatorrisa. Gaur egun be oso zabalduta dauen abizena, ez da? Garai bateko, baina gaur egun be zabalduta dauen. Bai, hemen inguruen 3-4 baserritan Uribe Etxeberria die, kalien beste pilotxo bat. Hori da, gero ja baserriatik kalera joan zirenean, orduan ja zabaldu zan. Jatorrisa esan dako moduan, Uribe baserrixan dau, gu momentu enten Larriñon gauz, baina ona etorri zian beste Urkulu inguruko beste leku batetik. Arientzatik etorri zian. Handik ona etorten dira, eta gero hemen ja hasten da Kolombiakin dauen loturian hasieria nolabait hemen dagoela esango eke, ezta? Álvaro Uribe, Kolombiako presidenti izan zena, 2002-2010 bere arbasuak, zuaitz genealogikoan behitu ezkero, oso atzerain ja, inguruan. 11. mailea da. Eta jakingo dugu, zela heltzen den Uribe Etxeberria batetik Kolombiara, eta Uribe Etxeberria izatetik Uribe izatera, ezta? Ezatik gauzu momentu honetan hemen Aitor. Hemen gaz, Uribe Basarrixen, Uribe Basarrixa, berez jatorriz Larriño izan dauken, Larriño. Baina dator Uribe bat, han Arientzako salgotik, salgo da, Arientza bukaeran dauen tontortxo batetik, Torre de Salgo. Eta hanguzien Uribe el de Salgotik Uribe Salgo abizena, ez? Eta hango bat, eskoketan da ona. Dau lehen Larriño zana, eskoketan da nien tipu hau, da Martín Sáez de Uribe Larrino. Sáez horre zango dut Sánchez, gazai garaten, Sancho Mateo ongo zola aitea jonuran, dauden Sanchotik datu Sánchez edo Sáenz. Horretan zan hemen Martín Sáez de Uribe Larrino. Horrek aurrera fanda. Bosgarren generazioen, hemeneko seme bat, Martín Francisco de Uribe Larrino, eskoketan da Bedoñara. Eta Bedoña eskoketan da María Pérez de Etxebarria baserriko alabiaz. Eta handik aurrera, Uribetarra die Uribe Larrino kenduitzen daue, da die Uribe el Etxebarria, Uribe Etxebarria. Hori da. Eta gu, hemendik, oin ara, Bedoñara joango gara. Han hasten dalako benetan, Amerika, Kolombia eta Txabalten arteko harremana. Guazen arrutza. Bale, konforme. Aitor esan dugun moduan, Aretxabaletatik Arrasatera goia soin, Bedoña auzora, oindala 60 urte baina, ezek gauza berdina esango, oindala 60 urte Aretxabaleta jarraituko eke. Hori da, eta urte hartan, baina lehendik etorren, baina itxuria auzoko batzuk joera gehiagokin Arrasatera, eta orduen referendum bat antolatu ben, eta Arrasaten alde urte ben jendeek. Hori izan zen, 1906 uste bat, bai. Eta ordutik Bedoña Arrasate da, eta Bedoñan jaixo zen lehen esan dugun moduan, Martín Uribe Etxeberria, gure gaurko protagonista, nola bai esateko. Hori da.
Bueno, Aitor, heldu gara, Bedoina auzoko geure helmugara Etxebarri baserrira, ezta? Izan be, hemen jaixo zan, aipatu dugun moduan, Martin Uribe Etxebarria. Uribe, eta Etxebarria, eta hemen txe. Jaixo zan 1956. Eta gero, Kolonbian urringo edo bere arrastuak. Zela heltzen da, Martin, hemendik, gaur egun arrasate, baina orduan atxabaltazan Bedoina auzotik Kolonbiaraino. Bueno, badakigu handik eta 15 urte daukela, eskaketan dago bere bataio partida, agirisa, norabait emateko dago zan, segurutik. Eta handik eta 84 hau da kasi 20 urte daukela, Sevillan topetan dagoia. Sevillan segurutik, indietara joateko baimena eskaketan. Han emu bizien baimenak, egozen ezin zan joan. Da gero ja, sartzen da eta haietan 1685 zen da Medellinira. Medellinira heltzen da ordan. Bera eta beste bia nahi. Bata bertan Kolonbian geraketan da eta bestia Txilera doia. Eta bera, Martin geratzen da han. Medellinen eskontzen da. Han eskontzen da Restrepo familiako bateaz. Restrepo oso famatu oin be bai, ondio, Kolonbian, baina Restrepo bere sasoien, orduen 1685 zan, Medellin sortutakuen ondorengo bat, osea, que ez da... Goi mailako, bai. Hori, agente importantiak inguratu zan. Han zetan ibiltzen zan, edo zelan ibiltzen edo hori ez dakigu, ez da? Ez dakigu. Dakiguna da, hemendik Martin Uribe Etxebarria moduan urten zala, ara heltzen dala, eta momentu baten, Uribe Etxebarria abizenak, tak, moztu iken daue, eta Uribe bihurketan da. Normala izaten zan hori. Bai, Uribe Etxebarria guretako zamorra da, baina han Uribe Etxebarria hain luzi izatea oso gatsa da. Eta orduen, Martin eta handik eta laugarren generazioen Vicente Betancourt, Uribe Etxebarriak, Etxebarriak entzan da, handik aurrera die, Vicente Uribe Betancourt. Uribe. Eta hor txetopaiken dugu, urrengo gure loturia, Álvaro Uribe, 2002-tik 2010 bitartean, Kolonbiako presidente izan zana, Martin zan bere arbazuetako da. Hori da, 11. generazioa Álvaro da. Álvaro Uribe Vélez. Horra ibatu duzu, abizena moztu iken zala, ez da, esateko zaila zalako. Hori baina ez da, inkontu zaharra, zeupe hori ikusita dakotzelako, ez da? Bai, ni Kolombian egon nintzen urte batzuk, eta han be Uribetar batzukin egon nintzen, da Uribe Etxebarria zen, berez jatorri zemenengu dirako, baina erozen gestinio inbizenen da Uribe Etxebarria esan biharrien, eta Uribe, esate da markarek, Uribe pixu edukelako Kolombian. Hori da, pixu bat pixu dakolako, hori da, ikusten dugu, Uribe Álvaro Uribe berabe, familia honekoa da, ez da? Bai. Uribetar danak, Kolombian bentzedie goimailako, lanen ulertzen da ez, katedratiko, mediko, politiko... Ospedune, jente ez da ospe eta diru aldetik baita. Dana dala, zeurekin komentien egon nintzanean, Álvaro Uriben jatorrixa, hemen inguruan eguela. Esan ostasun, ez dela arro egoteko moduko harreman bat, ez da, Aitor? Hombre, hori bere ikuspegi baina Álvaro Uriben historizi ikusitia presidenteen buruen egondako benetan bere hitzak 8 urtetan penagarriak izan ziren. Por ejemplo, urrengoko presidentia saiatu zen FARC-ekin eta negoziazio egiten, da armak bitxik jagate bestia, eta honek beti ez, oso eskumako. Eta horren neurri baten baita, baita epaitegixetan, hori beuki dau. Álvaro Uribe presidentia dana, ikusi dugu hemen eukala jatorrixa. Euskal Herrixan, atxabaltan eukala jatorrixa. Hau zapore honakin bukatzeko baina, Aitor, esango dugu, Bedoinan gauzela, eta hemen, beste pertsona esanguratxu edo ospetsu bape egon zala, esain aspaldi, Loramendi. Loramendi poeta, ez da? Juan Arana Ezpeleta. Berez, mendibitzuko esan, hor beheko basarriko, mendibitzuko basarriko, eta hori zoritxarrez, oso gazte egin izan. Jaixo zan, ez dute 1905 eta izan 1923. 27 urte eta 28 eskatxo. Abari izan baino lehentxu. Eta oso poeta goi-mailako poetei da. Azkenen homenajin jakon hemen 1959 zen, eta eundaka eta milaka persona juntau ziren. Eta orduen, olerki sari irabazean Gabriel Arestik, orduen. Da bigarren geratu zen Vitoria Nogandiaga.
Osa, esango dute bai, agertu ziren kaputxinuak eta euskaltzaindiko jente asko, eta, bueno. Izen potolua. Bai. Literatura mailan, euskal literatura mailan oso importantia. Aitor Antxia, eskerrik asko, gaurko honetan, geure gidari izatearren, gaurko honetan lehen aipatu dugun Aretxabaleta eta Kolombia arteko harreman hori azaltzearren, eta horrengo baten beste abizen baten aitzak izan edukiko du alkarren. Vale, konforme. Eskerrik asko, Aitor. Horregatik. Gero arte. Bai.